Hamarkadetako ibilbidean hil direnen senideok Miribillara dei egiten dugu. Sufrimenduak sendatu, guztien eskubideak errespetatuko diren aro berri baten alde, bidean hil diren militanteen senideok galdu ditugun haiek ekarri gaituzte hona. Haiengatik batu gara hemen. Maite genituelako eta maitasun horretan zaurituta bizi garelako batu gara. Maite genituen eta maite ditugun haiengatik ere bizi behar baitugu. Ez dugu sufrimenduaren aldarririk egiten. Sufrimendua ez delako gure ezaugarri, ez dugulako sentimendu mingarri horren jabetza esklusiborik nahi. Baina ez dugu isildu nahi sufritu dugula eta mina guregan daramagula ozen esan baizik. Sufrimendu hori islarazi nahi baitigute, isilarazi nahi baitigute eta guri sufriarazi digutela eta sufriarazten digutela ez dute onartzen, ez dute aitortzen. Oinazeak batu gaitu askotan eta oinazeak batzen gaitu gaur ere. Elkarrengana batu beharra dugulako gure zauriak sendatzeko. Bai baitugu zer sendatua. Hamarkada askotako historia luzean sufrimendu handiaren zama garraiatzen du herri honek. Etxe askotako sufrimendua delako, senide askorena, lagun askorena, auzotar askorena. Aitortzen ez dutelako handitzen da sufrimendu horren zama. Eta ez dugu nahi sufrimenduaz zamatutako etorkizunik nahi gure herriarentzat, gure ondorengoentzat. Etorkizun hobe baten desioak ere baitzen baikaitu. Iragana ahazteko asmorik ez dugu ordea, geurea delako iragan hori, baina geroari begira eman nahi ditugu urratsak. Ibilaldi politiko bati amaiera eman eta geroari begira ziklo berri bat bultzatzeko pausuak egin nahi ditu herri honek. Geroa zain dugulako, gero hobe bat amestuz hil zirelako gure hurkoak. Saminez maite ditugun hurkoak. Joandakoen ametsak amesteak ere batzen baikaitu. Ez dugu gehiago sufritu nahi, ez dugu nahi gure herrian inor gehiagok sufritzerik. Sinesten dugu herri honen gehiengo handiaren desioa dela gehiago inork ez sufritzea. Zoritxarrez, gaur egun ez dago hildako berririk egongo ez den bermerik. Eta azken hau gure azalean oraintsu jasan egin dugu. Herri honek espero du. Herri honek behar du Xabier Rey bizi dugun gatazkaren azken hildakoa izatea. Gu geu, gure eskuetan dagoen guztia egiteko prest gaude horrelakorik gerta ez dadin. Horregatik txalotzen ditugu aro berria irekitzeko norabide horretan eman diren urratsak. Zentzu horren inguruan batu diren guztien asmoak. Sufrimendu gehiturik gabeko gizarte baten itxaropena ematen digulako horrek etorkizunerako. Etorkizun hobe baten itxaropenak ere batzen baikaitu. Eta guztion itxaropen horren baitan, gure maiteen ametsak eta ilusioak denon artean batuta berpiztu nahi ditugu larunbatean, Bilboko Miribilan. Herri gisa etorkizuneko euskal estatu aske, justo eta duina erdiesteko ametsa egikiratze bidean jarriko dugu Miribilan. Merezi zutelako, merezi eta behar dugulako. Beraz, elkar gaitezen denok Miribilan, etorkizun justu eta hobe baten desioak ere batzen baigaituelako.